Castro epailea Donostia ospitalean izan da arratsaldean. Josu Uribe-Etxeberriarekin eta bere medikuekin hitz egin du presoaren osasun egoera zein den ezagutzeko. Aste honetan bertan erabaki beharko luke Arrasateko presoari 3. gradua onartzen dion ala ez. Zer moduz, gauan guztioi. Gaur, ofizialki desegin dute Eusko Legebiltzarra urriko hauteskundeak prestatze aldera eta egun honetan Jaurlaritzak esan du laida aztertzen ari dela funtzionarioen gabonetako soldata nola ordaindu. Hori da, dena den oraindik ez dago argi, funtzionariek jasoko otu duten ala ez gabonetako aparteko sari hori, Jaurlaritzak esan du lanean ari direla hortan, eta estatua konbentzitzen saiatuko direla atozen egunetan hainbat bileretan, eta bestela helegite aurkeztuko dutela Auzitegi Konstituzionalean. Baina hori bai, Idoia Mendiak onartu du, oraindik ere ez dakitela zer gertatuko den, eta onartu du baita ere, uste duela azkenean dekretu hori bete egin beharko dela baita ere Euskadin. Gure borondatea da ez ezartzea, hori da gure borondatea, eta hortan gaude lan egiten. Eta Kataluniak erreskatea eskatu du. 5.000 milioi euro pasatxo utzi beharko dizkio Espainiak zorrari aurre egin ahal izateko. Erkidegoen likidezia bermatzeko funtsetik aterako da dirua. Valentzia eta Murtziaren bidetik jarraitu du Kataluniak. Generalitateak esan du ez dutela Espainiak jarritako baldintza politikorik onartuko. Lurrera iritsita lehen mailako urakan bilakatu da izak. Bereziki arduratuta daude Luisianan, Katrinaren txikizioa dute denek gogoan eta jendeari etxean geratzeko agindua eman diote. Barack Obama presidentea Mexikoko golkoko bizilagunei zuzendu zaie eta tokiko agintariek ematen dituzten gomendioak jarraitzea eskatu die. Arriskua serio hartu behar dela. Se han desarrollado conversaciones exploratorias con las FARC. Juan Manuel Santos, Kolonbiako presidenteak baieztatu du FARC-eko gerrillariekin bake ituna lortzeko negoziazioak hasi dituztela. ELN taldeari ere akordiorak gehitu dadin eskatu dio. Epaileak ikerketa bideratu eta Las Quemadillas etxaldean izan da Jose Bretonekin. Bere umeak desagerrarazteagatik akusatu nagusia da. Miaketan ustez umeak erretzeko erabilitako materiala atzeman dute. Ewan McGregor aktore eskoziarrak jasoko du aurtengo 2. Donostia saria. Inoiz sari hau jaso duen aktore gazteena izango da. Trainspotting pelikulan egintzen ezaguna eta aurtengo zinemaldian Tailandiako tsunamiari buruzko pelikula aurkeztuko du. Hil honen 12an, bete ziren 100 urte, galerna batek 153 arrantzale hil zituenetik, gehienak Bermeon. Badi, gaur iluntzeko 10:00 aurrera galerna hiltzailearen inguruko dokumentala estreinatuko baituko. Bermeotar batek, Javi Elortegik eginiko dokumentala hain zuzen. Sara, Atletikek suspertu ezinek jarraitzen du. Gaizki ekin dio bai Atletikek aurtengo liga txapelketari, zurigorriek galdu egin dituzte lehen 2 partidak, 9 gol jaso dituzte eta 0 punturekin sailkapeneko azken tokian dira atzo, Vicente Calderonen Atletico Madrilek Atletik akabatu zuen 4-0, Falcaok 3 gol egin zituen, Tiagok sartu zuen 4. eta gauzak horrela historiako liga hasierarik txarrena da Atletikentzat. Suspertu beharra dute. Txirrindularitzan John Degenkolb Alemaniarrak irabazi du Espainiako itzuliko 10. etapa, Argos Shimano taldeko ziklistak 4. garaipena du aurtengo itzulian. Sailkapen nagusiari dagokionez aldaketarik ez, Purito Rodriguezek segitzen du lehen tokian. Arraunketan, 2 egun baino ez dira falta denboraldiko zitarik handienerako Kontxako banderarako. Etzi, sailkatze estropada jokatuko da Donostian eta traineru parte hartzaileak Donostiako uretan entrenatzen ikusi ditugu gaur. Motorrak berotzen hasi dira jada. Horiek dira eguneko titularrak, sakondu ditzagon.